Ermitak, busturiarren alkargune eta aterpe. Lehengo bizimoduan, familiako bizitzaren ardatza etxea izan bada, gizartearena auzunea izan da. Etxeak berak bakarrik erantzun ezin eutzen arazoei eta beharrizanei aurre egiteko sortu zan auzoa. Euskalduna, etxe barruan izan dabe, zeozelan auzotasunez jantzia dagoala esan geinke. Eta auzotasun horrek bizitzako arlo guztietan eskubide eta betebehar batzuk ezartzen deutsoz. Alkarren ondoan edo lurralde jakin eta mugatu baten dagoan etxadiak egiten dau auzoa. Auzotarren hartu-emonak estuak dira eta aspaldi aspalditik arauturik dagoz. Esaera zaharrak dinoan legez, pariente urrinekoa baino auzo urrekoa hobe. Auzo erakundearen indarra herri ondasunetan egon da. Horrein artean beharbada esanguratsuena ermitea edo baselizea da. Euskal Herriko auzunerik gehienak euren ermitea daukie, egitxoren baten, erreka ondoren baten edota zugaitz ederren baten itzalpean. Bueno, Alberto, pues cuéntame, ¿cuál es la relación que tiene la ermita con el vecindario, con el auzo? ¿Qué importancia tiene la ermita? La relación entre las ermitas y los auzoak y los barrios es la misma que existe entre el huevo y la gallina. El problema es que no sabemos cuál es antes y cuál es después. ¿Qué fue antes? ¿El barrio al que da servicio la ermita o la ermita en torno a la cual se creó el auzoa? Es el barrio. Antes es el barrio que la ermita, y la comunidad es la que crea la ermita. ¿Desde cuándo existía un auzoa aquí? Sabemos que si esto se convirtió en una comunidad cristiana y con templo cristiano, como la ermita actual, hace 1100 o 1200 años, desde antes de Cristo, casi con toda certeza, desde el siglo primero antes de Cristo, o sea, hace 2100 años, existía otra comunidad aquí que tenía sus propios rituales religiosos, de los cuales Paresi, de nuevo, es un ejemplo y un testigo de un valor extraordinario en nuestro entorno. En Paresi se conserva una piedra, una gran laja de arenisca, de piedra arenisca, que tiene motivos tallados y labrados. El más evidente es una cruz cristiana, y ese no tiene demasiada trascendencia ni importancia, porque ha sido reutilizada. Lo que hay debajo de la cruz y ambos lados, lo que no ha sido picado por la cruz, son un motivo que procede de la segunda edad del hierro. Tiene unos motivos que forman una doble cruz incisa, de brazos muy anchos, y en el centro hay un botón que tiene una especie de iruburu o lauburu, pero ese ha desaparecido, está muy mutilado. Sabemos que tiene eso porque se parece mucho a otras dos que se han encontrado en el mismo entorno de las necrópolis, de las ciudades de muertos de la edad de hierro, de los bárdulos, en torno a Sollube. Se parecen mucho las dos a la de Paresi, aunque la de Paresi está mutilada, pero esta es todavía más rica, esta es la buena buena, porque tiene una esvástica de brazos rectos, levógira, es decir, que gira hacia la izquierda. Un lauburu, muchos lo podrán identificar con una cruz gamada como la de los nazis, pero es un símbolo muy, muy anterior. Es el lauburu más antiguo que yo conozco en Vizcaya, creo que no hay ninguno que pueda ser más antiguo que este, así que tiene una entidad fundacional para nosotros. Eso procede de una tumba de incineración, alguien cuyo cadáver fue incinerado. Eso lo hacían en época de la Edad del Hierro y también lo hacían los romanos. Es una atalaya para ver la evolución del mundo. Desde Paresi, desde lo alto de Paresi, se ve toda la historia de Euskal Herria. Es el mejor testigo. Está claro que estamos en un sitio con mucha historia. Muchísima historia. Paresi es un lugar con una enorme profundidad histórica. Busturian 5 ermita daukaguz. Edurretako Ama Birjinarena Paresin, San Bartolome eta San Cristobal izen bereko auzoetan, Paduako San Antonio Abinan Lurrez busturia, baina elizaz sukarri eta dana, eta Kurtzio, Aspen. Lehenengo laurak auzo ermitak dira, eta elkarren artean desberdintasunak izan arren, orokorrean eraikin txikiak dira eta inguruko baserrien antzeko ezaugarriak daukiez. Las ermitas de barrio en general son eso, son de barrio y son ermitas, y en eso ya va incluido que no hay una gran inversión económica en su construcción. La inversión económica se da en las parroquias, que son las que reciben pagos de todos los feligreses, reciben pagos por administrar los sacramentos. En cuanto no se administran los sacramentos, pues nadie paga nada. Y entonces todo depende del trabajo voluntario, no solo el mantenimiento, el retablo, tener un par de esculturas buenas y antiguas de más de 500 años ya es una inversión importante. Las ermitas de barrio tienen características constructivas o arquitectónicas muy similares, pero todavía a un peldaño o a un nivel inferior que los propios caseríos en los que vive la misma gente. Son las mismas personas las que construyen los caseríos que las que construyen las ermitas, las que viven en los caseríos que las que hacen su vida comunal y colectiva en las ermitas. Entonces, son edificios pequeños en dimensiones, pero no tienen que acoger a casi nadie más. No tienen rentas propias, se construyen con materiales propios del entorno, aunque algunos los tienen que ir a buscar y traerlos de más lejos, ¿no? Entonces, pero no hay un profesional, un artista, no hay un arquitecto de renombre detrás de casi ninguna de las ermitas de barriada. Kurtzio, ostera, guruztoki edo gazteleraz humilladero esaten dan horreitarikoa da. Bere ezaugarriak eta funtzioak beste era batekoak dira. Curchizo es un tipo de capilla muy especial. Tiene la tipología constructiva de humilladero. Humilladero quiere decir que desde la calle, desde el exterior, uno se puede humillar, es decir, bajar la cabeza, arrodillarse y rezar a quien está dentro. Se divide en dos espacios bien diferenciados, separados por esta reja de cuadradillo de hierro con sus columnas. Uno es la capilla interior, en la que solo está la mesa del altar y la figura de la cruz. No hay otra más, no tiene que haber nada más. Todo tiene que recordar a la muerte. Es un lugar muy sobrio y muy austero. Y un espacio semi-exterior, pero cubierto, pero completamente abierto y diáfano por todos los lados, sostenido por grandes columnas. Son columnas también renacentistas, son columnas del siglo XVI, y este es uno de los primeros, yo creo que es solo el segundo en el tiempo, en la historia, porque el primero sería el Santo Cristo de Abesua, en el Prado de Abesua, en Marquina. Este es un tipo de humilladero muy especial, porque no es un lugar de culto, solo celebra la muerte. Está dedicado a Cristo muerto, a Cristo en la cruz. De hecho, tiene una imagen extraordinaria, una de los buenos Cristos del Renacimiento vasco. Está dedicada a conmemorar la muerte de Cristo y la acogida a todos los muertos y difuntos de la parroquia de Aspe, Santa María de Aspe. Y forma parte de un tipo de rito funerario que empezó a practicarse solo a principios del siglo XVI en Vizcaya. Son capillas que están siempre alineadas con la iglesia y en las cuales se exponía el cuerpo del difunto, el cuerpo del fallecido, a un velatorio público. Y cuando había concluido el velatorio, le llevaban ya en andas directamente a la iglesia. Así que es un camino, es un lugar de tránsito entre la muerte y el tránsito a su sepultura en el interior de la iglesia parroquial. Esta es la capilla de la muerte de todos los vecinos de Busturia. Lehen hau hile eta hilek ezin elizara sartzen. Nire gazte denboran, gero bai, neu nagoela be bai. Eta orduen hiletak, Parisitzik ekartzen genuen ba, por ejemplo, esan zut, Altamirako eliza aurren geatzen ginen da etxe bana badikolako errespontsutsu bat. Eta San Bartolomen aurte be pasatzen ginen be paradatxu etxe zan. Eta Kurtzillon be etxe gendun paradatxu. Hor hileti egoten zanien, hemitximean mahai bet, da han ateguti bajatute zan. Da horrek latinezko horrek kantuek eitzen zoizien, elizara joan ordureko hor eitzen zoien errezibimentu edo ze esaten da. Bai. Eta hori, Herrien irten ziren guztiri, parrokiara joan aurretik, hor kurtzion, ez da, ixten zan atautea. Danari. Umieri zine ziren. Hain gero ere izan ziren. Eta gero ez duzu hor kurtzion ofrendarik itzea? Ze lehen antzin entzun dedekot, ba, orioa bere eroaten zala ofrenda modun, kandelak. Kandelak. Kandelak, ez da? Kandelak emitzeko, hoi me pentsatzen dute egongo dala. Ote zeinen kandeliaz, iminitze piztu, da erreza. Oin epoka modernu hauen gauz, doin dau imintxe borroko alderditxik, holako tubo bet, diru botateko, zu botatezu dirue, da gero zaratitzen dugu bera bajatzeko ta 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 ta, ba, reklamo eta guzti, dirue botateko, ez da itxe askori batzen badegu baina. Bizkaian behintzat, gehienetan ez daukagu ermiten sorrerako data zehatzik. Ezta eregi ebezanen informaziorik be. Baina batzuk antzinekoak dira, eleizak eurak baino lehenago sortuak. Paresikoa kasurako, herriko zaharrena da eta 11. mendeko agirietan aipatzen da. Aquí hubo una comunidad que era cristiana y que era católica. ¿Desde cuándo? ¿Cuándo surgen las aldeas vascas? ¿Cuándo surgen los paresis? No lo sabemos con certeza, pero yo apostaría en este caso a que es antes del siglo décimo. Esta comunidad se dotó a sí misma de una ermita. De una ermita la llamamos hoy, pero esto era una iglesia parroquial. Esto es una iglesia parroquial con nombre propio. Bareisi, dicen en el año 1051, cuando nos dicen que esta es una decanía, que quiere decir iglesia rural, iglesia parroquia, y quiere decir que cumple con todas las funciones de las parroquias, bautismos, matrimonios y enterramientos de difuntos. Tiene todas esas funciones. Hace casi 1000 años era una decanía, era una iglesia subsidiaria de un monasterio central que estaba justo, dice el documento, un documento de San Millán de la Cogolla, que estaba en la ribera del mar, debajo de la peña, Aspe, Aitzpe, Ispea, dicen ellos en aquella época. Bareisi, Ispea, Aitzpea, son las dos iglesias de Busturia, las más antiguas. Herrian parrokia bi izan arren, ermitak kasu batzuetan auzo eleizen funtzioa bete izan dabe. Eta domeketako mesak, ezkontzak, bateoak eta beste erabateko ospakizuna be egin izan dira. Kasurako, baten bat hilten zanean, kanpaiak joten ziran auzotarrei heriotzaren barri emoteko. Claro, San Cristobal auzoa aumenta zan asko, ez da? Barrizue. Eta claro, jente asko, eta jentiek ba, eskatu etxoan, ene, hemen ermitzen ba ez da ezer. Da, orduan ba, abadiek, domekatan mezie, eta bi meza emote bazen. Bat euskeraz da beste bat erderaz emote ban. 12 da ordu batetan edo, bi meza. Hemen, barrizuan ambiente itzela gote zan orduen, orain ez dago ezer bez. Jente itorte zan mezatara, ordu be ona, lanak entxe baserritarra murutarra asko etortzen ziren, zegoezin lanain ez zien baserri ganadu goberneu eta horrekein, eta gero etortzen ziren mesatara, euren, zertxoko poitxuein, euren, partidu txantxine kartetan asko jolaste zan. Eta pozik-pozik etxera, hori zan emeko bizimodu horretan urtietan. Domekatan egote zan, hemen mesadarra. Hor, orduan hau eta guzti, kantoriek kantate ben koruen, da guk beti, beterik ez. Da etortzen egiten mezatara, da hemen batzen egiten zen danak. Da pozik, ze lagun guztiek honaiz etortzen ziren, etortzen zan jentie, eta hau beterik egote zan. Zelen domekaro egoten zan meze. Domekaro. Domeka danate, foruti etorte zen, rallia. Ta zeuek ordaindute ez da? Bai, bai, Taxia eta taxi zen, bai. Bai. Ta kotxiaz etorte zin deontzurengo fralie, eta ba, taxi zen dirue berari mote zin jako. Berari abadiri. Eta hori orain dala denbora gitxira arte ez da? Bai, 4 urte edo. Eta harrezkero ja domekatan ez dau mesarik hemen. Ez dau mesarik. Eta hemen ermitza honetan ezkontzarik eta bautizorik eta holangorik eta bere egon da? Bai, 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 ezkontzak eta bautizoa pe bai, neure loba bixe pa hementxe dauz bautixeta. Bai. Bixe. Bai. Gernikeko atie, baina bautixia hementxe egin zie. Komuninue bai, da bautizue pe bai. Da gero entierru peitxe zien Altamiren, baina misa de salida hemen etxe zan askori. Eta da hemen egin be bai, boda bi hiru be bai egin zien, eta bautiza be bai bi edo. Da, gero nire guresuk eta, urte asko da hori baia, oino entierruk eta honek gauzek, eruten dugu bai hilekotxin barruen. Bai orduen lepun erute zan. Da beti pasate zan hile, ba kanpa jote ziren. Kanpa jote ziren, estaldu arte. Eta bat eman tiltxe zanien, be bai. Andrazko eri joten jakoien bi aldez, eta gizonezko bada hiru aldez. Orduan kanpakaz jakeitxe zen, bat eman tiltxe. Kanpakaz. Eta be bai, antxine, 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 guk esaten zakun, hamaitxekuek esaten genuen, euskeraz. Eta igual ba, zortziretan edo lan, egunien, joten zin, kanpak, zortzirekin geruen tan, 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 hamaitxekuk esaten jakon. Izate zan, ba, igual solun bazauz edo, ba, erretirateko etxera edo, hori kostumbre egon zan antxine. Eta eguerdiko 12etan, ez ez Eberdi, bai, da soluetan biherrien egote zinak eta ni orduan umi izen itxen, baina ni gogoratzen nahi, txapela kendute ben, eta solun badoz biherrien be, ba, antxe errazate ben, zozer. Ermitak jagoteko ardurea auzotarrena izan da. Sarri ermitatik hurren edo hari deutzala dagoan etxeko jentearena. Busturiko kasuan, batzuetan zeregin hori familia beraren barruan transmitidu izan da belaunaldiz belaunaldi, gehienetan andraskoen artean. Bai, hemen egon da beti sakristanie. Baina beti hartu dere ardurea auzoko jentea Bai, izan da, ez da? bertokuek, bai. Ba, esan doztezu, zuk, aurki dozule hemengo San Bartolomeko ermiteko ardurea 60 urtean. Bai, hasi nintzen, 15 urtegaz edo. Lagunduten, ba, hemengo eurreko etxeko, lagun biri Juanita eta Dinari. Lagunduten eure ja, ba, edade batera ailegazien, ba, ezin ailegaten lorak eta imitzeko, ba, eskilari mi bixete ben, hara gora igoteko lorak ibitzeko, eta niri esatez di, venga, zuk gazti zara eta lagundu. Gure ama baino arinago egon zan beste bat garbitzuten bana hau. Da gero neure amak hartun ban, da gero nire amak neuri pasa dozten, eta Eta zuk dekozu hil arte neukokikot. Lelau zure amaginarrebak? Bai, beti. Euki dau. Beti. Da gero amainarreban atzetik koinetiek. Bai, koinetiri neuk, bizok, koinetik eta neuk amainarreba izan ikona. Bai. Eta zein izeten da zuon ardurea? Zein berri izeten duzu? Ba, lehen Jaiegunerako batez bere, ez da? Bai, lehen mesi egote izin eta ba, zapatutan etorti izin gara, garbitxut, lora batzuk emini. Bai, ero bonbili falta beda, bonbili, aldatu. Bai. Ba, holako gauzek. Besterik ez, ez. Auzoko beharrizanak eta arazoak, auzokoek alkarregaz behar eginda konpondu izan dira gurean. Horri auzolana esaten jako. Eta orain hamarkada batzuk guztiz ohikoa zan. Holan egiten zan, kasurako bidegintzea, batez be andabide eta elizbideena, auzoko erreka eta ubideak garbitzea, auzo eskolak eregitea, baita ermitak konpontzea be. San Bartolomen, San Cristobalen, Paresin eta Kurtzion egindako lanak dira horren adibide. Los vecinos, el auzoa es el que hizo nacer, el que mantiene y que conserva con vida a las ermitas. Las ermitas se deben a sus vecinos. Entonces son ellos los que auzolan, la arreglan, la componen, van a buscar piedra, hacen el mortero, van a cortar hachazos un árbol, lo colocan, lo cantean bien, y son ellos los que pagan por rehacer el altar, por hacer el pequeño retablo, las pocas esculturas que pueda tener, por comprar el mobiliario y los ornamentos sagrados. Una pequeña iglesia necesita su cáliz, su pequeña custodia, Sus vasos sagrados, sus vinajeras, todo esto cuesta dinero y lo tiene que pagar la comunidad de la Auzoa. Así que la sangre, el corazón de la ermita es el barrio, es la comunidad. Ermitzea auzoarena da, ez da? Bai. Auzoko jenteak hartzen dotzo kargu bere, ez da? Auzoko jentiek izan nien hemen zerbait, obra bat barrezta bazanien, ba, auzotarrak enbien bihar guztixe. Auzolanean konpondu zan. Bai. Da obria handixe izan zan, ze kulpitxu eukin bazen, da arek kendu, gero bermiotarrak ekarreneko barku bezkeitze egon ziren, da horre danak kendu bizien, eliziri, ermitziri, zer gehiago emoteko, lasaitasuna emoteko. Bankupe, ordura arte esan egon bankurik, da banku barrixe pedoa dauz, da oin ermitzi dau doktore. Auzo guztiek eman biher, ze necesidade egon zen arreglateko eta. Batzuk etxe behen, ba, ezin jaunak etorri biherrin, ba, ekarte ben, domeka eta zapatutan etxe zen biher, generalmente domekatan. Ze jenti egote zen, ba, fabriketan da biherrien, orduan domeka libre eukitxe ben, de etorte zien da, ba, etxe ben batzuk hamaiketako ekarri, makailue edo, bai, holantxe. Eta ezin jaunak hamaiketakue, ba, dirue emote ben edo zementu erosteko, edo tailek erosteko, edo, eta diru emoten ez duena, ba, beste gauza bat, osea, que bata bestiri lagundu. Da gero hau, ba, urte asko okin jeba honek ermitziek. Da, erreforma emitzen zan, kura parroku okin jun orduen Don Jesus izen okin bana. Abadiek deitxu ban hortik, altaratik, ba, hau arreglateko, ba, laguntasune bidala. Da, herriko jentie, hemen jente ona dau, da San Kristoleri debozio handixe, da, bandejara botaten duen, ez diru botaten da moduen. Bakotxak sobre barruen beralien, aldeguna, sobretan zarratute. Halako bandeja di bat zan, jente asko etorte zan, da, holanik hiru tandan. Batun etxe bin diru eta danon artien, herri guztien artien, arregla diru modure. Eta etor zan Zalbidea, etor zan el año 79, holan, etor zan. Eta orduan hasi zen honek harrizek kentzen, ipintzen, ze leku batzutan ladrillo zadi, bakizu txapuz, eta ipin zan, eta etxen zan bihar, ba, iluntzetan, jenti libre, da jenti etorten zan, claro, bik ez baina etorten zan, baina abadi ikizenen bana izen zan, Zalbidea, Jesus Zalbidea hemen egote zan, eta Patxi be bai, gabetan etorten zen honek argizek eta danak, etorten txenek, osea, auzolana, eta honek beko albaineldak, honek Ignacio Arriagak, heintxe dau Isidro Laguna laguntzen zan, eta, en fin, eusuek lagundute egin dau gero hau. Eta hau kasureko, konpondu bere auzoko jenteak ine ban, ez da? Konpondu beti bezin nuke, Marinuek neure gizonat etorte zinien, eta bertokue beti lagundu Jesukristori, Neu eskatuten diru eta lehen gure ama. Bai. Osea, que hemen obispo hauek ez deuen ontxe askanin baino. Bai. Da, hemen jeue total elegante. Bai. Baina beti egon da arreglata, Bai. Honek harrizek ataten da gauzek eta etxen, beti oki dute ze da honek pintxetan da jentie. Auzoko jenteak beti Auzoko lagundu dau, ez da? barriokue. Ermitearen inguruan batzen zan lehen auzoaren bizitza. Batez be, ermitako santuaren egunean, bezperan edota osteko egunetan. Auzokoek ez eze, herri osoak be ospatu izan dauz jaiegunok. Familiak alkartzeko atxakia ederra izaten da, eta bide batez auzoko hildakoak gogoratzeko ohiturea be egon da. Sarritan, ermita ondoko zelaian edo arbola itzalgarriren baten kerizpetan, auzoko batzarrak ez ezik jai alaiak be ospatzen dira. Gaur egun era guztietako ekitaldiak antolatzen dira. Ume, gazte zein helduentzat. Mesea, dantzak, herri kirolak, konkurso gastronomikoak, umeentzako jokoak, erromeriak, kontzertuak. Lorak zer iminten ziren, jaiagunaren bezala? Ba, hemen esan egoten orduan plastikozko lorari, naturelak, hortensiak imitxe ziren. Be, hortensia bila juten ginen, hor baserrira horra gora, larrago esaten jako lekure. Eta jute ziren, baserri txarrak, lagun, gaztiek eta dana, ba, astuekaz, astotzarak imitxe, eta han barrun ekarte bezien. Da gero, horra Busturi puntera itsasora, jute ziren, ba, txopu pile. Da gero etxe mizien, ba, arkuek, da hone postipe forra etxe bezien, lorakaz da txopukaz, da han lora sartunde dana. Bai, politxa, politxa. Oh, elegante, emitxe bine, San Bartolome guzti jakon, da jente asko etorte zan, ba, mexin zuten, agostun 24en. Da bedorren egun iziten da 10 de julio. Eta orduen, eitzen du hemen kanpan jai handixe. Bizperan, batzen diz gaztiek, da musikiaz etortzen diz hortik, Altamire da Mujoneran, hori beste herrixe, da hortik hona etortzen diez, musikiaz. Da hurrengo egunien egoten da mezadarra hemen. Kanporaino jentie, da hemen kanpan eitzen dugu horrek autuek eta eitzen dugu euren, bihar eta zeinek elegantien dauen jantzitxe autue lorakaz, hara ere emoten zuen sarixe. Gure denboran esan nauten barrakarik, barraka gero guti ez. Dizute nun karamelerak etortzen ziren, ba, barkiluek eta saltze bezen, nolako barkileru esan dat, onerako bueltatxun handik eta ez dakit, herril bat pageu, orduan herrilak endebiltze ginen. Oitxuri egoten zan, be bai, mesaostien da aurresku zan, eta jantzan, asko etxen zan, eta orduan ba, Zabaletakuk eta pasodobliek eta herrizek etxe ban jantzan, deitxagoten dute zan, jaizeri jantzan etxeko, eta, en fin, beste mundu bezan. Eta jaiegunen noiz izeten da? Agustu 5en, 5 eta 6. Eta zelau festejoak eta egoten dire? Lehen zelan eitzen zan eta gaur egun zelan eitzen da, ze hori bere asko kanbieta egongo da, Bai. ez da, edo? Bai, asko, porque lehen tabarni otixinde eta espataz jantzalixek, horkoak, Busturikoak. Bai. Da gero bertoko komisiokoa, bertoko gaztik hartu zuen, doin eintzen due, sukalkixe, pruebak, eta hainbeste gauza eintzen duez. Bai. Bai. Eta herriko jentea bere etortzen da? Hortik betik asko, Busturitxik asko, asko. Paisiko egunien hortik gora igoten dun, da kamin hori izan egoten. De, igoten dun, alanberrietik gora egon ziren eskilarak. Jentik igoteko, marka ont eskilar da arriskuek. Da handiz gora, hartun bokadilue, da egune pasaten, da batzen egiten zen Altamiren kuadrillita handik gora joten egiten zen. Etortzen zan, Busturi guztixe bertan, Bermiotipe bai. Da harritatipe etortzen zan jentie, eta asko landa, denpore edarrainezko landa parata, txistu eta molen entzun de bertan edarto. Bai. Ba, nik, ja, nik gazte amak nik duzun zapata kajan, da bokadillo gazozi zeragar, da eta eta bai, ginen, nik baina gora. Joan den zientzu, erreskue jantzi pasa beti izan, amak izan ginen, da, bueno, orduan gure zapata kajatxu di, bokadillo bat, lan, dantza baten etxen du bazkaria, eta gero atzaldien, mantzanilli bat zen, zerako. Baina zan, jai ospetsua etorte zan, hemen dago beste barrizo bat, San Bartolomeo zen, goitxarrak esaten zago goin, be bai goitxarrak, eta hor familia asko bizi ziren, asko bai, asko, Eta etorte ziren astuekin je, zaldixekin je, da, hor esan dugu lez, janaritxe astotzaratan, eta horrek joate ziren paisire, mailetatik ez duzu, Astuekin joate zen familia zuek, eta han, ba, etxe zan, bazkaldu, egune pasalandatan, Oin dala ia urtetxuek, ba, hasi ziren organizaten asto probak, idi probak, eta horrek jente asko dakar kanpotik, eta hori lan guztia eurek etzen dabe. Osea, guk dut esan, bertako jentie. Ermitetako zaindariei, santu zein ama birjina, debozio handia izan jake. Eta herritarrek fede handiz zera guztietako eskariak egin izan deutsez, sarritan eskaintzen truke. Errogatibak sikatea zanean euria egiteko, arrantza ona ziurtatzeko, gaixotasunen bat osatzeko, galdutako gauzak topetan laguntzeko, eta abar. Hau de San Cristobal. San Cristobalek pasatzen zuzen ume txikiek San Antoniotik, errekatik, Laidera, kanalera be bai. Ze, atxine zen ez egoten, barko txikirik ez ezebez. San Cristobal zen izan gizon jertzu bet, da errexu pasaten iban lepuen jentiek, pasaten iban. Errexura batik eta bestera. Da, egun baten, gizon txiki txikitsu batek hartun ban pasateko. Da, ezin pixua ze, da, esaten eban San Cristobalek. Nik gizon hitzara geroten dut ez da, hau txiki honek honek eta esan izan, nahi, esan izan. Txikixo bai, bai, zu jango iku daruzu, lepuen esan izan. Da, holantxe, eta gero ba, hor xaitxeke, zerai ezin balako. Izen zala, jentea pasetan pasaten balako, bai. Da, txoferran da, bierra horixe da, jente batetik bestera erutia, Da horregatik, Izango da. Txofer guztiak lagunduten zoie, istripurik ez dizen okin. Usturiko eri, de kanpoko eri. San Cristobalen beste ohitxure bat izeten zan, belarriko mine osatuteko zer itzen zan? Ba, bezperan, joten ginen, da hor zirien, urrontzi zen ez, edo ez barruen egote zan. Bai. Imintzea hori jue, eta atzamarra sartu nantxe eta belarri busti, hori jugaz, ez eukitzeko belarriztako minik. Bueno, nire gazte denporan esango dut, hemen, egote zan lanparilla esaten zagun, antzine horizozko lanpari egoten zan elizatan. Zete zan holako flotante bat, kandelin puntilakoe, da arek zuetxe ban hori zugaz, biztute egote zan, zan, hori. Eta etorte zien umiek, ze esate ben, belarriko minek kentzen da bela San Cristobalek, eta orduen, etxe ben horizotxu unteu, eta horizuek, horizu epeltxu, epel egoten da, ze berak berotu, horizu epelak, belarrize zaindu itxen dugu, osea, etxen dugu kalma, Da, claro, umiek joten ziren, ba, hone, milagroa, Santuek, osatu induzku edo, utzotzen zan, izen zan, gorrana. Da, bermiotarra sobre todo, etorte ziren. Bermeotarrak bokazio handia edeke, Bai, ez da? okitxe hemen Madaleni daulako hemen. Bai. Imagina, ama Virjini Madaleni dau hemen. San Bartolome, San Agustin eta Madalenie. Ba, etorte ziren barikutan, etorte ziren, itsasora jote ziren barkuk eta, ba, zer ona, arrantza ona aukin zien, ez dizien eukin zerik. Eta andraskoak etorten ziren? Andrak, bai. Andrak, ez da? Andra bakarrik. Errezetan. Bai. Eta kanpaia joten dozkuen, eta jakitzen genuen, han etorri bermiotarrak. Gero urte guztien etorte ziren, ba, asko, bizitzek eitzen da, ekarte bizien, ba, euren enbarkazioen, argazkiek, imitxe, da horrek imitxe hormatan eskeitxe, da suerte ona emoteko. Da gero San Bartolome egunien, etorte ziren San Bartolomeko jaire be, eurek izate ziren, printzipalak hemen. Izile osotarra baino, Bermioko andra gehiago gote ziren. Gehiago etortzen ziren. Bai. Bai. Parisikoe da la Virgen de las Nieves, ama Birjine edurretakoa. Nire txiki denporan, txikitik egote zan handixe. Da, ezan egoten urik, oingo moduen, da jute zien, ara Parisire, oinez, bajatute bien ama berkine edorretako, Parisikoa. Da, arek, bajatu Altamirera, da Altamire mezie, derrezaiu erreza, da, etxen duen buelta bat handi, da, ozta berute bien oinez, jun etorri, da euri jaitxe ban. Da horiek ize da, neuk ikusiko nahi. Ba, euririk ezpan nintzen. Euririk eguna joan da eguna joan, da euririk ezpan nintzen. Ba, Pariseko Ama Birjine bajatu zan Altamirera. Da, Altamireko elizan 8 egunien eitzen ez badago euririk, ba, Axpeko parrokire, eroten zan. Baina inoiz, Axpeko parrokire esan ekarri, ze Altamiren dagoela izen ban eurixeta. Bai. Eta hori Parisiko jenteak egiten eban, edo herri guztie Herri guztie, Ama Birjine bajatzen. Bai. Bai. Siniskera horreik joan ziran, eta eurekaz batera siniskerei lotutako erritua pe bai. Bizitzako arlorik gehienetan be, aldaketa handiak gertatu izan dira azken hamarkadetan. Eta horrek eragin itzela izan dau auzotarren arteko hartu-emonetan. Auzo mailako gizatalde txiki eta trinkoa izatetik, gizarte zabalagoko kide izatera aldatu gara. Edozelan be, beste bizikera baten lekuko izan ziran ermitak, gaur egun be, busturiarren alkargune izaten jarraitzen dabe. Asko dira urtero-urtero zaindariaren jaiegunean hutsik egin barik hurreratzen diranak, esakereari kasu eginez, non erromeri, han andramari. Aukera parebakoa da, lagunak agurtu, bihotzak alaitu eta egun ederra pasetako. Ermitak beti daukagu herrira begira. Jagon daiguzan.